Praktika zuk honek kasularin movimentu praktika, Tik, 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 tik. Bueno, gaur azpeiten abertze bilatzen. Ja, ige aiatzen, Sarin hasi eguna atzo, zendi egongoa, go! Azpeitia da, ezta. Erretuitzen nahi, askoitia, azpeitia. Hemen dator, bitu ze guapo. Guapo da. Bai. Hauna etor gara makailu eitzen. Bai. Etor dalakon urkullu, entzagu kasu, esan txagu opada bat emontzagu. Eta gero kontua da, bakailagoa preparatzea, denbora epe bat dago, eta gero baloratuko ditugu, nolako saltza duen, nolako testura duen, eta nolako presentzia duen. Zuek hasiko zeate, hemendik 10 minutu da dola. Izango da pixkat kontrarrelojetan eta iteguen bezala. 40 minutu dako, eitzeko, makailu ez dakigu zelaku dan. I sit down by the window and stare. The blind is shut, but I don't care. Baina, beti bezala, zuek luzik jutu janda emako bilarien. Oh, nerviosa ian hau ya. Haue kontrarreloja da, hau ya... Motean profesionala bakarrito zela, edo ez da nik, estresatan. Trae! Corre, Ipan, pon! Aiba, pon zer. Aurtengo 9. edizio honetako irabazlea banakako honetan. Benetako sukaldari zegara. Lapikun artian, esperientzia ikaragarria daukogu. Eta errezeta guztien sekretuak ezaguten ditugu. Gure saltza mobilean, festaz-festa ibiliko gea herritako kuadrilei txapelak entzeko. Kaixo, Norbere Saltxan taldea martxan jarri da. Karik dioen moduan saltxa mobila izeneko tankarruan. Eske, Ara, Ipan eroseratako. aburrotxu. Azela hori egin jaten egin nioen dertzina aceleratzen. Gau, karriko kabroiek endu iztepa. Kendu zertako ingo zu ba? Justu kontrako inberko zu ba? Eta zein izango da gaurko txapelketa? Azpeitiko bakailau txapelketa. Orain arte ikusi ditugunekin konparatuta, benetan txapelketa berezia. Erlojupeko sistema eta guzti. Gaur kontraloja. Bueno, baina izan... Baina por equipos, Praktika zuk honek kasularin movimentu praktika, Tik, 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 tik. Gaur etile mamatzeko ekiko eskio. Gora behira bera ezala, eta... Nik aurre nahi bozu, bigarre komplikauak hartu goraz. Ze? Berakatza zuritxu goraz. 40 minutuz eskabiteko, Nei gutxi iriten zaizkit. nik 37 lehengon. Etxen probatzen ibili nion. Nik ez dakit, baina horre 40 minitxuk eta tentzino gehiagei, Nik tentzino pin ez dut ondo zukaldatzen, Tentzinoa bakailo beak emango itakan gaz. Bai. Bai, gaztuta bado tentzino jontxetan gora. Eta nei ez dakit gehi gustatzen zaiten osagai guztik beraiek ematea, Bueno, Haulan dano garbi. danok berdina egin. Hori, horre bere punto zekak. Kari, Esan. hemen eskubita, Saninazion basilika. Zu sinistuna Bai, zehazta. Zu sinistuna zehazta. Errazatu jozu horrei. Hau mentauzen. Hauxe basilika hauxe. Ene badarik emingo txakandela. Ignacio, geure patroi handia, Jesusen konpainian, alonda. Bai? Loiolako santutegia 17. mendeko arkitektura barrokoaren adibide ikusgarria da. Eta 3 tenpluen ibilbideko elizetako bat, Antiguako ermita eta Arantzazuko santutegiarekin batera. Eraikuntza San Inazio Loiolakoaren omenez eginarazi zuten Carlo Fontana arkitekto erromatarraren diseinuarekin. Joan Paulo Bigarrena ere hemen izan zen aita santu batek Euskal Herrira egindako lehen eta azken bizitan. San Inazio lagundu guri, gaur bai, ara mozobi.
San Ignacio gunien eskondu nahi zen, azizkenik, federako txat, San Ignacio guri, San Ignacio lagundu niri. Gaur, talde guztiek osagai berberak izango dituzue. Ea baldintza berdinak edukita, desberdintzeko gai zareten. Bueno, gara ez datoz, Hor beti kuki asko dago, ikuskoz. Herriku. Irabaziko guk. Ja? Bai. Merezi deu ja irabaztea zehoze. hor klabetako bat, ligatzen egin gala eta ez egizet, guztua galdin daude hor, eta burua juten. Aldamenekoa badi joanen, ja dekoratzea, eta, 2 minutun dekoratu. Dekoratu zer limizena. Berakatzak dorateko. Zoile aurre leitek. Iten da, nik Ite. ulertu etenagatikan. Lehenengo, inbezu, konfitatu, baratxuriak. Hori da, atera. Atera baratxuriak eta oliba... Gindila bat emakak erabiltzea, gindila ere hasieran botatzen. Oliba oztu pixkat. Oztu. Gero, hor, bakailaua, baina azala gora edo bera? Nik gora. Azala bera behira jartziak zekak peligrua. Ze hau. Austekoa. Orduan, horregatik, azala bera behira jartzia opzional. Nik imitzen dut bakailue bandeja baten. Nik ipintzen dut Atara eta itzen ingo dut. dugu horrela. Nik atara itzen dut. Karteratik. Bakitzen. Atara. Ordeno, Da gero itzen dut hori zue. tanundan bakiu. Azpetiko plazan. Azpetiko plazan. Plaza. Plaza erdin. Utziko dugu esertzen? Bueno, gaur azpeiten aber ze bilatzen dugu, ha? Ja, ika jatzen, Sarin hasi jogun atzo, jendi egongoa, bueno, honei etorrita. Horreko diputazio zehose. Eta, bai, diputazioa eta Eusko Jaurlaritza eta denak. Ia badatozko urkullu, mozo bi mozo. Ba, etorrikoa. Ieba. Eta zare bai, eta... Zangotzat urkullu neure. Eta beste hori bai. Kari, lasai. Barrura sakatu hon. Barrura sakatu da tira. Tamelotu jura. Igual que dices Marcos. Hosti pare bidako zike. Zui parau libre. Bai, venga, Ni saiatu naiz, Bueno, kari. Urola erdiko eskualdean eta izen berdineko ibaiaren ondoan Azpeitia topatzen dugu. 15.000 biztanleko herri honetan abeltzaintza eta industria izan dira betidanik jarduera ekonomiko nagusiak. 11 gauza ditu Azpeitiak bisitariei erakusteko. Enparandorretxea, Burdinbidearen Euskal Museoa eta nola ez, Loiolako Basilika. Ez ahaztu ezer furgoneta barruan, gaur egun handia da eta. Ja, dana montate eukidu urainguan, osea, ez dukiden montatien edo trastuak atara biharrik edo, ja, dana preste onda. Kontzertuak, kalejirak, bakailoarenak bezalako lehiaketak, Azpeitiarrek zaila daukate etxera joateko aitzakiak topatzeko. Hala ere, historikoki, zezenak izan dira festen ardatza mendez mende. Zezenketak eta sokamuturra protagonista izanik. Eta erlijioarekin lotura ere badauka abuztuaren lehen egun honek. Izan ere, prozesio eta zeremoniak egoten dira euskal instituzioen ordezkari nagusien aurrean. Trompeta doinuek ongi etorria ematen diete Eusko Jaurlaritzako eta Foru Aldundiko kidei. Datorren urtean guri emango digute bakailau txapelketa irabazteagatik. Bueno, Kari, abernutaren, gaur gare hemen, Azpeitin prozesioa ikusteko, hemen dia gure politikari maiteak, diputazioko jendea, Eusko Jaurlaritzakoa, udaletxekoa. Zein ikusten nahian etorri geha? Nik udot ikusi urkullu. Urkullu, ez zure urkullu maitea. Urkullu, mongo txatez, mozobi, ia no ikusten duten. Ia ikusten den, da ikusten dugu. Esango txat. Gero, gonbidatu gure bakailaua. Bai, etorko da. Kilo bat bakaila dokeu, oza, dan nahi ez, gaberko bestela janga begentu gomean. Sikera, pilpile probateko. Bueno, hori bai, pilpile probatzea bai. Dantzariak, txistilariak,
bandea horretan. Ekin haber ikusten den... Hau? Handator zure... Bai, handator. Nire, zeratu. Hemen dator, bitu ze guapo. Guapo da? Bai. Bermio, guk esan ningo txagu. Aupa! Hemen honek, bakizu gara. Hone fintxu hauek izan bizu, izizili danok eta. Bai Bermio, guk esango txagu zer, Urkullu, aupa lagune. Esango diogu, oin, etortzen danen, esango diogu, Urkullu, mesedez, musu pare bat, Ai ama, ez duzko mongo baiet. Bai, nik uste baiet. Urkullu, geure lehendakaria, Inkazu guri Bermiotara. Eskur, hauna etor gara makailu eitzen. Bai. Etor dalakon Urkullu, entzagu kasu, esan txagu opada bat emontzagu. Eskerrik asko, ai, mozo piodanera, ai, ama. Venga, ba. Eskerrik asko, lau. Alkatip etorzazku, zatenia zetan gatozen ona, esan txagu, makailu eitzen gatozela, eta irebazten gatozela. Postuten nahi. Ya está. Horrekin iraziko. Pinzotza zabalduta dako. Aupa, gure lehendakaria. Ikutxake bagare. Aupa, Urkullu. Ostuten nahi. Emaiozu musu berriro. Izango pixkat kontrarrelojetan eta iteguen bezala. 40 minutu dako, eitzeko, makailu ez dakigu zelaku dan. Zatxi bezala, zuek luzik jutra janda emako milarien. Oh! Nervio zaian hau da. Hau kontrarreloja da, hau ja... Emote bat profesionala bakarrito zela, edo ez da inik. Azpeitiko bakailoaren dinamikak ez dauka orain arte ikusi ditugun beste lehiaketen antza handirik. Lehenik eta behin, antolakuntzak bakailaua pil-pilean prestatzeko osagai guztiak banatzen ditu. Behin beharrezko guztia mai gainean edukita, erlojupeko sistema erabiltzen da. Lehenengo, 2 talde atera eta kozinatzen hasten dira. 3 minutu geroago beste 2. Eta horrela jarraitzen dute talde guztiak lapikoa mugitzen egon arte. Eta oso garrantzitsua den beste gauza bat. Talde bakoitzak 40 minutu izango ditu errezeta osatzeko. Ondo moldatuko dira gure saltxeroak? Beno, has gaitezen lanean, baten batek badaki zer eta nola egin behar dugun? Begira nor datorren hortik. Koldo Aldalur, kazetaria eta txapelketaren antolatzeletariko bat. Irabazteko sekreturik kontatuko digu? Egunon, Koldo! Ze plan ekarri ezu, Hementxe, ia Gipuzko alde nobeto ematen zaigun kozinatzea, o ez? Beste leku batzuetan probatu ezu eta... Bueno, desastre ez. Beti zehote lortu izan deu, ona o txarra hor zehote, osake... Hasi baino lehen esango dizuet, Azpeitiko bakailau lehiaketako 9. edizioan podiumean egoteko, oain arte baino hobeto egin beharko dituzuela. Hoi seguro. Hori ikusiko duzue, oso ambiente politia ikusten duzuen nola da. Bai. Plazan bueltan jartzen geha, eta gero kontua da bakailaua preparatzea, denbora epe bat dago, eta gero baloratuko ditugu nolako saltza duen, nolako testura duen, eta nolako presentzia duen. Azkenean ikuste dut restaurante batea juten gehanean, dano behitzen deuna, ezta? Epaimaikoak egongo dira, 4 lagun, eta horiek esango dute, hau hobeto, zera ez, eta dakazue handicap bat. Hemen asko daude, dagoeneko 9 aldiz etorri direnak honean. Lehiaketa batea gatoz, nun gu berri gehan, eta bestek esperientzia dakaten. Lehenengoko bidarrez gatozena ona, plazara, aian eba da. Eta zuek lehena duzue. Bueno. Baina, bueno. Truko bat esango jo. Truko bat esango jo. Trukoa bai, pazientziakin hartuta, ondo preparatu, poliki hartuta, kariñua eman, kariñua. Bueno, kari badaukegu, osake... Kariñua eman. Gu baino kari gehiago ez dauka inor. Azkenekotan bezala gaurre karik hartuko
batuta. Ez duena balio da beste gauza batzuek gehiago jartzea. Tintina zintzaio jarri? Tintina bai. Bai. Pekorina bai, jarri leike bai. Vale. Eta dekoratzeko nahi badezu zerbait ere bai, baina nik uste dut asko baloratzen dela Sinpletasuna, etxean egiten den bezala, sozietatean egiten den bezala, ez aztea gauza raroak egiten. Orduan ondo ingo. Ikurriñak eta jartzen zituzten, barko txikiak eta. Algortako hortik etorri ginen, eta gu pentsata ekarri du Guggenheim bat kolokatia edo, ordune kotxin izten dugu. Izaltza dan eta mentzat. Bai, venga, pixka, zaiteko. Pisket eguna alaitzeko eta guaindik ez, baina gero guardialde ikusiko zuen. Zer duka hasten da kontrarrelojoi? Zuek hasiko zeate, hemendik 10 minutu da dola. Izango da pixkat kontrarrelojetan eta egiteuen bezala, hasiko dira, izkina batetio eta 2 minuturo beste talde bat hasiko da, eta orduan, gero gurean ahiatuko gara eta guk ditugu 40 minutu. 40 minutu dako, eitzeko, makailu ez dakigu zelaku dan. Da, reto berri bat. Suerte izan. Eskerrik asko, Koldo. Preparatu. Vale, ba. Bueno, eskerrik asko, jo. Pare bat gindila jarriko ditugu, listo. Bat. Bota, bat, bai. Ze igual pikitzen baduzkun asko. Probatu. Ni makailaua resibiduko. Gaur makailaua prestatzea etorri gea, baina makailau lehiaketa hau desberdina da beste lehiaketekin konparatuta. Txapelketan formatu honek badaka bere xarma, ez? Denbora jakin bat eukitzia. 40 minututan prestatu behar dugu. Bai, ala bai. Bizkaizen esaten txuien makailu egin, zeukuzulez, bai makailu egin. Gaur ezin dugu onartu denbora gabe ibiltzea. Esperantza ez da segula galdu behar da saiatuko gea hemen ere. Urtengo esku ondo. Da, ingu palpile. Ni posgarrena hola, Ekin esan lehenko aldila daite duna. Laugarrena. Aurten lehena. Ja, aurten hirugarrengo aldile. Ez beste urtean erten dugu. Puntua ginen oindola gazte bete, esan genuen puntua kolgada, bai da. Ez dugu inoiz. Txarra ez da, eta. Kotxari hiru aldiz, madre soziala. Puntala 2 urte, aixunegi, hirugarren geldu ginen. Urte baten hirugarren premio lortu gena. Eta, bueno, beti saikatuta gea, parte, bost lehenetan beti. Pilpila, baratxurik gabe bezala, ezin ulertu euskal arrantza bakailorik gabe. Historian zehar, baleak eizatzeagatik izan dira famatuak euskal arrantzaleak, baina tartean, bakailu mordoa ere ekartzen zuten etxera. Garai hartako arrantzaleek egiten zituzten bidei eusten zaie gaur egun. Lofoten, Islandia, Ternua, baita arrantzarako sasoi berak ere, negua eta uda. Zenbat aldatu diren garaiak. Lehen, munduaren beste puntaraino joan behar eta orain, bakailaua gure etxeko ateraino ekarri digute. Galdeiozue gurruri bestela. Epa, egunon. Ondo. Olakoik ikusi gabe nu segula. Hamburguesan bat dengo zalako, baina... Hamburguesa ez. Bakailua eta salmoia Alaskakoa. Utziko aldia zu sartzen. Barrenean zartu. Venga. Bueno, hotel. Eta zertan naizea dugu? Hemen, bakalau Alaskakoa, egin dugu orain marinago bat. Guk bakizu zein behar daun? Pilpilen egin behar dugu. Gu egin du karpatxo bat. Bueno. Esplikatzea dut baiazu... Bai. Gu hemen dago gatza eta hemen azukria. Azukria? Bai. Hori jarriko dugu hemen. Bai. Gero azukria. Azukria txurila ikustu da. Bai. Azukar morenoik eta lokik ez. Baita ere. Bai, izan daiteke. Bueno, hau ikusi duzu, Alaskako bakalau, mar de berin arrantza egiten dute. Atlantiko eta Pazifiko espezie berdina dira, baina hau da suabegoa eta muskulosoa da. Bota dugu ja gatza eta azukria, eta orain nahaztuko dugu. Orain jarriko dugu tapa. Eta jarrik frigorifiko sartu. Orain 2 ordu, hor. 2 ordutxo. Eta orain kapatzo dugu dira. Fino moztu. Hori geratzen da horrela. Zuko du fino. Eta hau ja, jarriko du pato. Jarriko dugu olio pixkat. Gero. La pimienta beltza. Gero. Perrejila, ezta? Perrejila. Eta horrekin listo hongo litzake. Horrela listo ja. Jateke mogu nongo litzake.
Pikitiko bakarrik. Eta, hau probatu barko da, ezta? Bai, da baina pizkat. A ver, probatu ingo da. Ia zen bako da. Ja, Suabegoa. Ona. zora horri ja. Hotel. Enon Ni ere probatuko du. Udarako ere... Udarako, primeran da. Azpeitiko marea arroxaren parte bihurtu dituzte gure saltxeroak. Marea hau, herri festak sustatzeko mugimendu gero eta arrakastatsuagoa da. Zelan hau? Guapa, ez da, rosa. Ematezu San Juan darra, Donibanetarra. Zera botateko gero segiduen haunean. Da gero azkaningoko momentu makailu mini. Galdetzen, jende helduei galdeu eta trukuen bile. Ba, soziari. Oin, ondia hemen, andra batzuk esaten, jarri zazu, gehiago mugitu, oin berotan jarri, oin oztu, hola ibilik da. Etxin, jamai. Ja, Michelin izerren bile. Bakailaua edo makilaua. Euskaraz horrenbeste eratan esan daitekeen arrain hau oso ezaguna dugu gure etxeko sukaldetan. Atlantiko iparraldeko itsaso hotzetan bizi da, eta orokorrean neurri ertainekoa den arren, 1,60 luze eta 55 kilokoa izatera heldu daiteke. Arrantzatu ostean, kontserbatzeko ohiko era bat gatzetan sartzea da. Metodo horren bitartez, bakailaua luzaroan mantendu daiteke. Bakailoarekin 1000 errezeta daude. Bizkaitarrerara, tortilla batean, ajo arrieroarekin, eta nola ez, pilpilean. Jakingo aldute gure saltxeroek nola prestatu? Oso sinplea eta aldi berean eraginkorra den errezeta honetarako ez ditugu osagai asko behar izango. Ea ba, bakailau puska beratuak, gradu bateko oliba olioa, baratxuri aleak eta kaienako pipermina. Listo? Hori alda behar dugun guztia? Yeah. I sit down by the window and stare. The blind is shut, but I don't care. I'm going up, I'm going... Antolatzaileak hasi dira taldekideen artean osagaiak banatzen. Urduri jartzen hasia naiz. Noiz tokatuko zaigu guri? A ver, Ander. Bueno, hemen ja hasi dira, baina bakailaua... Hauek, sekatzen dana... Baina gauza, fijatu nahi, takoa fina edek. Bai, horrek eto gelatina asko soltauko. Ez olioak eta kantidadekin da kontu zibili berko nio. Pasada, Ba, ez da... Zaila ze, martxa, ondo. Bai, zia. Ondo. Bueno, suerte hon. Suerte. Beste urte batzutan nina aldezu ez. Lehena. Orduan gure parek gaude, orduan. Do nothing when you're gone, they'll have to now. Come on. Smile on me. Hemen usaindu deuna bakailaua ezan zehotze eta esan dugu bagoaz area. Batek autobusa aparkatu eta bakailoa egin hasi gaur. Ez da gondo gunaldi gago. Ondo. Da, gaurko sekretua? Gaur duga. Hauke da, zea, sekretu dauzkena. Hone basekak trukua, hone volantiakin tritra. Ondo. Askotan aurkezten zeate? Ni lagor, bulgaren nahola bai aldetzen dira. Bosgarren urtira. Azken doa 2 urtin honein jartzen dira eta atxea launtxa harra usatzen, baina... Jaten mobiz teo urtatzen. Hau, gauza guzti da mesala. Jardunen berrek. Pazientzia, goxo tratatu. Bai, azken binean, jardutilek. A night without you to hold me tight. Bai, cariño. Eskerrik asko, bizotza. Mila esker, antolatzaileek eman digute osagai nagusia, bakailaua. Gogoratu, ondo lehortzea pilpilak ur gehiegi ez izateko. Ordudatek eta 7 minutun? Berroi badi, amendik, ona, gehiona. Tenplau, beste zereinik ez da. Zuk jakingo duzu ipar, aste hon bakailoaren benetako maisuekin ikasi duzu eta. Josema Azpeitia kazetaria, idazlea, muturfineko gastronomoa eta sukaldaritzarekin zerrikusia daukan 11 gauzaren jakituna da.
Gaur, Josemaren eskutik, Gipuzkoako bakailau pintxo txapelketaren saridunak dastatuko ditugu. Azgaitezen podiumeko 3. postutik. Baitu, xera gastrotekaren proposamena, 3. pintxoa. Zelan dago pintxo hauen jaba? Hau da zerandonga, eta daka harto gila, txaskia, barruan daka bakaio arrozan melatxua, saltxa berdian, eta aparte bakaio kokotxa. Claro, sarandonga, un arroz con bacalao. Horri. Sarandonga, nos vamos a comer. Sarandonga, un arroz con bacalao. Sarandonga, y en lo alto del puerto. Sarandonga, que mañana es domingo. Sarandonga. Bueno. A ver, suertibo gauda, zeuek pintxuaz maura klabaten, no? Seguro una baiet. Joder, a mi, esker. Oso ostua. Oso ondo. Bakailau pilpilian prestatzeko 8 esku gehiegi direnez, 4 postrebila joan dira. Zebatxea, ondo? Amentxe, ondo. Ja, bukatzen, Bai, horra idide festa pasatzen nahi dide, eta... Bakalio txapelketa etorria. Ondo. Baina postreik ez dugu ekarri? Bueno, hemen, leku gunea, torri zehazte horri? Bai. Hemen ikuste dut hauek? Hau Ignazi judie. Ignazi judie? Azpeitiko Ignazioa, bai. Eta nola itea, Mira, almendra krema bada labean eginda, eta gainen almendra ditu. Eta dauke 150 almendra du. Horrek inventatakoa da, Nire atxezanak sortuteko pastel bada. Bai, eta osmatu izena, Aitana. Inazio. Bai. Eta gire urrutik gau izangoa? Ine Inazio. Ine Inazio, karo. Inazio egin behar. Ala, ze jarri ditxoan ba. Eixe, Ederki ba. Sobra hau? Ez, utzi. Kombina itezen. Ba, eskerrik asko. Zuei. Eskerrik asko. Esker ondo izen da. Eskerrik asko. Segi desalola. Inazio gainak inako, Inazio. Inaziok. Hau beharra egon behar. Postre harra. Beti bezala, zuek luzik juta janda emako bilarien. Oh, nerviosa ian hau ya. Hau kontrarreloja da, hau ya... Emotean profesionala bakarrito zela, edo ez da inik, estresatan. Trae! Corre, Ipai, pon! Aiba, pon zer, pon. Aurtengo 9. edizio honetako irabazlea banakako honetan. Behin olioa berotuta, baratxuri aleak sartzeko momentua iritsi da. Pozik ez da Ipar, baratxuria zure espezialitatea da. Berakatza ipini dugu, berakatza konfitateko, da hori juak temperaturi hartu deizen. Gu botatxagu Olio bota osua bota hotz. Lirro zuen. Arek itxio bota hotze, harino azizak irakitzen, baina guri... Guke engu. Engu. Konparazioak mingarriak izaten dira, are gehiago auzokide batekin danean. Kenduku hori zegoen, apur bet. Ni bai, esango neuko baina. Bota. Listo, oraino mini hor. Gaur berakatza puntuan junda, ze usteot, enjoten gauza bakarra izan dela. Ontxe hasi da. Keukitzen du beti moduen, Ze ustan txinitzen gara trabestu. Ez da inipa. Bai ala ez. Maderiaz bezekula ez dute, ingu beti dra, baina berroi minitxu inbir bada. Bueno, bai honeaz ondo itzen da pinpina. Bai, ez dut esango ez, baina ez dugu oitxurarik. Momentu nitzen da, Ba, betxu, azpeitxin gauz, Josema Azpeitxi adunaz, Josema Azpeitxi da... gastrokazetari bat, eruna bena, Gipuzko aldetik itzuli bat eitzen. Eta proba dauz, Gipuzkuko makailau pintxo lehiaketan lehen, bigarren da hirugarren egin jabezena. Sukaldari gaztia bebai, ide askoaz, aproba du makailu gorrizea, makailu... Bai, erremolatxa mazerazio batea zen ja... Que bueno! Eta bueno... Itxura ona dauka, guazen ba, begiak alaitzera. Precisamente, oindala hilabete pare bat, eintzan hemen Gipuzkuko bigarren bakailau pintxo lehiaketa. Hemen 50 metrota daukeu, bigarren gelitzu zana, 7 taberna. Bueno, horixe, ona Azpeitxira goia ze ongo azte buruan da pilpilian. Pilpil. Ze sekretu moten azu.
nik esango nuke 3 parte olioa eta parte bat gelatina edo grasa bakailuana. Hori, temperatura 36-40 gradu, osea bihatza sartu eta posibletu dauki, eta edo bakailuakin moitu, edo bestela bakailua atera, eta balilla batekin, fuerte eman, edo koladore batekin, eta ligatu beharko luke. Bakailaua bai, apur bate kolorez aldatuta, baina... Hemen dauzkagu bakailuan tripakik, pilpilian. Hauts txuri hau da pilpila hautsetan. Hori da, remolatxan egiten dugu mazeratu, 24 bat ordu, eta gero hortxe egosi. Probako. Zukotxu batzuk soltan abel, baina eurak esaten izan da bena, azkan finean, dala saltza hona nahi bau lortu, enbir dugula orizua eta bakailaun arteko gelatina apur bat pareku izan daizela, eta gero saltzin ligatekeran behitxu atzamarra sartu alizati, hor 40 gradutan egon berda berez, orduan guk aguanta alizati hor barruan. Pero bueno. Ai, ama, por favor, ipar, eskuz ondo, Alperri dozu. Kolore txuga du. Hau bai festa azpeitian daukatena. Ezin da era aproposagoan esan. Hemengo giroa pilpilean dago. Zaila makailaua maitzen doinean, jentia etorten doi, igual txikite ordu izango da edo makailauen usainera, baina ontxe hasi da jentia agertzen doi, bueno. Azpeitia da, ezta. Erretu itzen nahi, askoitia, azpeitia. Egun hoben nahi egon bai hau, total da politxe. Berau plazibe total politxe, behitu ze politxe. Zaiena, puntu hartzi bakailauei. Zue kontrolau, ez egote oso fuerte, ez egote oso harin, hori, kontrolatzen ibiltzie, pazentzia. Saltza logik egiten jozu, eguna mek igual, kontrolatzea hori oso zaila da. Ligatzie, olioen ligatzie, hori klabe. Eta gero saldire kontu zibilera. Gegi mate maio espumarari, gelitzea apelmazao esaten bera oso. Eta hor behar txututen horik ikusi eta, hor eduki behar du puntu bat. Zaila, neko errezin dela uste, baina, bueno. Saltxeroek baratxuriak gorritzen jarraitzen dute, eta gure aurkariak nola doaz? Bakailuaren gelatinarekin hasiote dira? Bakailu sartxiko ondo dago. Nik azala gustaten jaztamen, hau bebiritxie. Orain, bajatu inbide. Honek ez da bil. Ze, bajatzeko. Bai. Beitu, sardara, hortxea. Hasiko gara pintua egiten, hau bakailuko azala pipar gorri, txile eta limako mermelada bat. Hain jartzen dugu bakailuzko lazka batzuk 75 gradutara egine. Beste kapa bat krujentekoa. Hain jarriko dugu maonesa keatua. Ez da oso ikusten, baina sustante jauko barruan, Jarriko da, azkeneko tapa. Hain margotuko dugu pintxua. Bukatzen dugu loria. Teknologia digital. Hartu behatzakin, eta garrenea. Total gozo. Eskuna baritzen da kea.
badu. Bai, ez da jungo da. Badirudi, hasi dela bakailuaren gelatina ateratzen. Hola, bai. Otsitsu inbide apurbet. Kauela, letxa una bota. Otsitsuteko, otsitsu amen, bota. Jota fuego ibili da, beren piezak izan dira. Berotuen jakolak ezei, ez dala, pasadu kasula batetik bestera. Venga, bota, bota, venga. Daulan itxi hori, hauna mini, orain. Momentu oso garrantzitsua dau, pilpila egiten hasteko unea. Kari eta Ipar hemen ezin duzue utzik egin. Badu hori, Kari, badu. Pilpila egin alizateko nahikoa denbora izango dugu? Relaja, Andrea, relaja. Tresa emote bat, haue kontrarreloja da, hau ja... Emote bat profesionala bakarrito zela, edo ez da inik, estresat eta halan izan da. Epa. Dagoeneko Kari eta Ipar saltsa ligatzen ari dira. Aizu, beste biak oraindik ez dira agertu ba. Hauek ere ligatzen egongo dira? Beno, gutxienez, herritar ospetsuak ezagutzen ari dira. Horra, Imanol Lazkano bertsolaritza munduko ikurra. Baina, batez ere, gertuko pertsona eta azpeitiar peto-petoa. Azpeitiko ilustria ze horri. Ilustria, bai. Zemos. Lehen eskin handa baina zete dizego ilustria. Bueno. Inazio batzuk eman eskibu inazio. Bai. Posterako ona omen da eta... Oso ona jo Bai. Gugo ikusi ordona da. Gure bakailu zemos da. Gurekin. Hola, bermeta aldezu da. Hor da, gure Bermeoko emakumia. Bai. Jungalga ikustea. Bale, ondo zeo. Imanol Lazkanoekin topo egin deu eta oso tipo jatorra iritu zait. Euskal Herriako gidaun bertsolaria handitako bat, eta ikustea jendea ze humila dan eta herriko jaietan nola ibiltzen da, pues, nik handitan nolakoa izan nahiko nuke. Hemen, gure kasuela. Kari hor da bil. Baina, beti bezala, zuek luzik jutu janda emako bilarien. Baina ez pega, hoi beak dute, beak, komandante beak dakau, Saiatzen genuen gure kaxa egiten gero bronke hautatze gudena, tio. Osa que, hobe utzi egiten eta bera egin juta, bai Andrea. Azpaitin, Euskal Herriko toki guztietan bezala, ohitura handik izango da, janan bueltan da, festa egiteko. Bai. Azpaitin gaineadek guztiak Euskal Herriko eta mundu mailan esatik kampeon da, tripa festa hortan. Tripa festa hortan? Bai, hemen elkarte gastronomiko eta zeuden kriston pila eta azpaitin jandaean horretan oso fuerte gehiago. Bueno, garai baten honen joan hiru soziera eta Hemen bainara bezala, erosile jota, Horako bezak egin. Bueno, beste gauza bat, Imanolek, mailan bueltan askotan, berzotan. Bai, zego zen, oinea, utzila diogu, Utzila ziano? Bai. Etxe girono, baten bat, kantatuko, etxe girono. Bueno, ez dolako, ez. Ja, aitzia. Etxien ez gai guzeko lehezen, kamun bezi simpatikoek. Kampua beti. Imanol Lazkanokin egotia beti da plazerra handi bat. Netzako eminentzioa da. Bai bertzotan, bai hizketan zer esanik ez. Espaldiko histori batzuko da azkau eman komunen da... bueno, netzako Imanolekin egotia beti da hore bat. Badu, Ez da nik. Badu, ja. Bota hori, hau, bota. Norbere saltxan taldearen pilpila forma hartzen ari da. Ez dakigu zeren forma ala ere? Se nos ha cortado, Se nos ha cortado. Bai, hori. Trae. Corre. Ipar, pon. Ipar, corre. 5 minutu gatzen askiu. Venga, pon, ya terminamos, venga. Bai, pon zer, pon. Marincho, atara, egini, ez ebini, hablan ibiltzen.
Venga, listo. Venga, dale. Ipar, dale con la varilla. Dale. Ya está. Guailatu gara 5 minutu faltan eta saltza gara moztuta zekan, eta nik uste nuen ez zula erremediatuko. Kaneko momentuan hasi gara hor mobiduten, era, desesperau baten, eta ligaten hasi jako, neu izan azelako edo ez, baina larregi ligazako, osea, ligaten abile izan birrein. Loditzen ari dela badirudi behintzat. Zer demontre egin duzue saltxa inbeste loditzeko? Soluzionatu jo! Venga. Mesedez. Dale, Ipar, dale. Dale, Ipar. Ondo, Iparrek, ondo intxoske, Iparrek esate esan dozten zer guzu. Hablan kendu, ez imini. Ba, 2 minutu, así que larri, baina... Eman. Indeu. Bai. Nita kolokatzen hasiko nitzake, Bertara guen, zero gainera bota potxagu. Nerviosa paraten nahi, eske hain... Eguno bestote inolan, 40 minutun, korri zen. Ai, momento baten pentsado testo eskulo urtengo. Lodizeiz urten dozku, bai, pilpila intze daku, baina dau loditxu. Geizei ligata, emoten da untateko pilpila edo intxoula, baina bueno. Bakai hau, materia hona izati, Ondo ligatzi, Dani bezala. Aurrena bakailo eguna... Jarra, danak ez izan, Danak ez konta. Baita ere, oli jure, bai. Pazientzile. Saltza hona ateatzi, Salda hori, jugo hori, eta poli-poliki eman, eta gero, añadiu, gehitu, bolo hortatiken, lehen horiendeko joku hori. Oli jure oso garrantzitsu da. Esku hona, baita, muitzu. Baina, aurrena bakailo hona. Pazientzile asko. Basta, nik hau lodi gau, Venga, bertara. Bai. Venga, Ipar bota. Sartun dana. Baina makaiau dana, deseitzen zaoze, venga, Nik ez daitzen bidarrez pasa oten handiko Kurrotan de, errartu zera. Venga, Ipar, imini berakatxak. Gainetik. Bota gorro. Bota zailo gorrei, Nik uste dut Karik presiopean ez dola ondo. Ez da ondo iten, inbeharko lukeena. Dana estresa, azkaneko momentu arte, Dios, horizu volando, momentu hona pasadu, baina makaiago ez dakit zelan gelditzuko ete dan. Pero tungu. Aporra. Lo dice Isaac, la turasku. Qué horror. Ia imini berakatxakia. Vale. Mite kendu kautxue. Pilpile, suave. Da, ipini berakatzak urru, jaz, ipini. Baina, gero pilpila gainetik botazako. Pilpila gainetik ez da pilpili, urru, cuidao. Dekorazione. Hostia. Etxure honadako, bai, ze dau loditzu eta ondo. Kolori be honadako. Bai, loditzu esmaten dut, Ba, egitea esan, zehaitzik pasadan, temperatura kontua usteo dala. Azikeran, gomendatu otzaukariri horizo botella osua bota biharrian, botella erdi botateko, harintxugo konfitateko berakatzak eta ja urduri pinida ikusi da benian bestien berakatzak harino etxi hasi dizela etxe. Makailue, zikatu inbide, bai, ni petxaten dut oin larri zikatu dutela. Ai, da hor butzu eta purapur bekeitzu hau bizan dau. Flogotxu hau boteko pilpila. Metxu hau. Un poco de agua nos hacía falta. Minutu! Perfecto! Minitxu bi! Venga, neska. Ez da euki argi zen nahi izan da benein, da...
azkaneko momentura arte ez dut jakizela niongo zan. Ligaten hasi da, baina gogor, lo DJ. Nik kintxo neurie eta totzaltzarto eta ez da nik. Ez da izerri bintzoten be. Ez da itz. Karik hartzen daudana beren esku. Karin kasularia da, Karin makailaue horretira eta berari holan gustatezako etxia. Eta sartzen bazara, sukaldik airin urten leike. Orduan ba, laundu, zein gotzau. Oza, lodi. Joder! Esan. Hola, listo! Kari, egon trapotxuaz agurtua. Reposaten itzi geldi. Listo! Curioso, hombre. Frogatu biharrik ez dago ikusi dugu eta konsistentzi du nahi izan da. Baina berez kollaratik hartuta jauzi biharrekua da eta guri kollaria sartu eskero bertan gelditzuko zan. Nik okerra egingo nuke. Ez zaitelako pilpila gustatzen, gauza gelatinosoak iguin pixkat emate jatelako. Hartuko neuke kollarakada bat eta buruganin ipiniko neban. Igual jauzi bezanen. Hotzetan jarri, oso bero ezotie, olioa da muitu asko. Mimo asko matia. Astiluta tatzen jo. Beste atzu kola hori egin da tatzen jo, baina ondin dugu astiluta tatzen jo sartzia. Pazientzia da. Eman da. Pazientzia. Beste atzu egiten bezala astindu, bueno, ni bergak eibarko batek esatezun, sukalaritza batek hori bere hizkuntzan labau iti izala, labau. Osea, hainbeste meneatzien. Bueno, ondo, eraitia. Temporin arabera gertura hogea, baina bukaeran koladorekin trampa. Konturatu orduko, denbora agortu zaigu eta lapikoak kendu digute. Ez hartu, ez kendu! Zer egingo diogu ba? Entzun dezagun epaileen iritzia. Bai, oso ligauta, Jordi. Itxuri nahi eta gustatzen. Makailaua oso ondo da puntune enja, berakatza be oso ondo dira, baina... Salda, saltzagetua lorigi, eta horrei ezintza jo azkenen erlojoan kontraza duenen ezin jo zuela eta erremeioi erresik eman. Ikusitxa bakarrik, uste aukera oso gitxi hauko zela postu hon bat etxeko. Ba, ez dira bastian partetako bat igual, oraindik da euneko talden ez deulako lan hain. Hola. Datua montada, berdeketa. Hau ez teko, atxilo ditu deratzea, eta bestie uzkietazka deratzea. Ari gara, azkenaka aurreratzen, aurreneko Mariak eta Laurden, horrek esan nahi du. Aurreneko... Justo da, no? Baina itxuri txarra da, zabe egin. Zuretako itxuri eta zantzi eta gustatzen. Patata egozio batata ez zala egin. Ez dute bat eusa, ez itxuri eta ez zantziren zapori igual da gaino. Ageri, amaxeia, zetako zutuen. Bio hiru. Itxura, bi. Zantza, hiru. Ez dute bat eusa, zantzia, lodui lotezio bat. Saltxaren puntua aurkitzen zaila bada bai, baina azpeitiko jaiei puntua aurkitzeko segundu batzuk baina ez dira behar. Baina, zer da festetako onena? Bueno, parranda, gaztiga da. Nik gato egunez. Gaurko egunez. Basta egite egun kompletu guzti dela. Egun kompletu. Ba, aurten lehenengo aldi hemen parte hartzen genula eta hau ona. Argazkietan da jutzen naiz,
argazki elkarteku naiz da, programa festatagotare argazki eta hitze ateratzen, eta, bueno, horra kamara eta... Egunin zierra hartzen da, goizez bizile dago. Ez gabaz bakarrik ez, goizez egun. Lehenengo eguna bat, ez zen. Egun nozeko festa izaten da dago, goizeri gazita. Parte hartzaile guztien artean, lau lapiko honenak urrengo fase batera igaroko dira. Epaileek ez dute batere erraz izango erabakia hartzea. Orain, epaileak lehen lau postuak probatzen ari dira. Antza denez, gu ez gara Final Four honetan eta sariak banatzeko ohorea eman digute. Bai, sariak emotia, beti da posgarria, ez? Ni pixkat lotxatu naiz, nien ezin hor sari bat emateko. Behaientzako ere pixka xeleberri izangoa lehiatze etorrianak sari ematia. Baina, bueno, ondo da, polita da. Eta 9. edizioko irabazleak... Irabazlea banakako honetan, 9. kasuela izan da Arantzazu Etxezarreta eta Iban Azpiazu antolatu dutena. Lehenengo saria eskuetan ukidegu, hori garrantzitsua dela, eskuetan ukidegu, eta horrek aia da urrengo astetarako zehoze emate iuen. Despiertas a las 3 con ganas de llorar y sin dinero. Jode, lehenengo saria karik emon birba dugu, Bizkaian, egurrezko koilari askanari motezak. Hemen aurrenekua. Bueno, eta elkarte hoberenak ere izaten du zaila. Hau da, elkarte hoberenari. Finalean egon da, horrek esan nahi du goi mailakoa izan dela zelai luze elkartekoa. Kontxo, elkarte honenari ere saria ematen diote. Tira, dena den, hor ere ez genuke irabaziko. Zorionak! Txapelak emoti behaztuen, jake. Baina, bueno, eskerrak norbere saltzanen ekipu egon dala bertan, hori konpontzek. Volverán las ganas, nunca pares de bailar, ya descansarás. Hor ditugu gure saltxeroak irabazleekin. Ea zerbait kutsatzen zaizuen. Nik aurrena proposamen bat. Guk bakailo emango izu duguena eta guk iruria jungo gea. Ez. Ez aldezu onartzen. Nik deu bakaila hue. kazuelak aldatuta ere konformatuko nintzake. Behin irabaziko deula joan berko dugu hau. Bueno, irabazi dauginak total ondo. Zerun daugie total ondo. Presentziz ona. Zenbat aliz parte hartuta? Bealdiz. Urrengo urtein. Igual hori merko deu. Alan dabe konforma erreza sari, Zemotzu esari ja, da zue konforme. Txapela ikusten. Ole, nik txapela ikusi duten nire txaut. Nola no izone txapel bari, berezi da bena txapela. Sari jo baino nahi genuen txapela. Ez dizu siniste. Ilusio gehiago. Txapela. Eskaitzeko. Bai, ez da? Anuna da sekretu bat. Itxako nahi, Teagin aldu. Hombre, Guri loditzu urten dozku, bai, karo, ez duzakin. Bizan du rapur bet, bai, karo, pentsadu, ba, ez tala sartungo, ez tozku lehitziko. Batzuk guztaitzen jatzo jolan lodi. Pintxu oganien imitzeko, igual loditzut mitzen dauie. Bai, niri hau nahin bego lodi ez azuzaten. Presa, korri zen, ez da izerri mintzu. Kontrarreloja ez da guea, lasai uten lasai hartuta eta... Bai, demori kontrolauti ibiligea. Baina entrenatuta. Etxen entrenatuta. Hombre. Hor da. sekretua. Demorak hartu eta dana ina, bai. Bai, klaro, ez dukin juri. Ez dukin, ez hogei minutu nero, ke ba, beti nervizuk ezo zer pasatzen jasku. Beti pasatzen jasku, oso.
Hori bai, antolakuntziari txapelak entzeko moukua, banatze otzu emakailaua zibirzari momentuan, bila datoz, antolamen... Gaina festetako azkeneko gune izan da doble meritoki. Danok, Kozindatzeunak bai, kozindatzeunak. Gurian bizka izan ez zuitzen holan, itxitzen txue makailoa, hori zu eta zeure modura. Bai, klaro, presenta eta kitxu. Hemen, ala, ordu epe bat egoten da baino ez hain ez da ize. Zelako zari ba. Ai, kari, giputxak, olako segea. Olako segea. What if I'm far from home? Oh, brother, I will hear you call. What if I lose it all? Oh, sister, I will help you out. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. Ez daukazue erremedio hori kuadrilla. Gaur ere utxe egitea. Ea datorren asteko lehiaketan. Ni gaur etxeko lanak indan etorren. Ez dezu egiteko aukera, zuen paren jartzeko aukera egeuki. Tortilla de patatas. Bakigu eitzen. Tortilla de patatas. Tortillakin badakan niko rolako zea bat, etzai sekulu atera. Orduan, etxeko lanak itia garrantzitsua izangoa beste behin. Ia zer bide huienan, zer inbide, zelan inbide. 20 minutun, 10 minutun, ero ez dakigu. Beraz, Bilboko aste nagusien ikusiko ditugu gure saltxeroak patata tortilla prestatzen. Oso errezeta erraza, baina tira gaurkoa ikusita batek daki. Hurren arte!